31 aurpegi izango dira hemen ondoren ikusiko ditugunak. Horrek ere kezka sortzen zizun, igual haize berria edo behartzela hemen, zuek egin beharrekoak eginda ez? Zu esan duzun bezala, ja 8 urte pasau dira, utxetik hasi ginen, esateko Goierriko zikloturistan maiotakin hasi ginen, ez genduko alakon ezer, eta hasiera bat eman bezitzaion. Eta, 8 urtetan zehar, poliki, jende animatzen gunda, txirrindularik kopurua, 52 iaz izan genuen topea, eta esan duen bezala, aurten berakada eneko gogorra izan da guretzako. Arrazoiak, nik ez dazkit. Ikusten dugu, nire irupena da, etxean detik, gurason aldetik, txirrindularitza ikusten dutela, bere arriskuk daukan kirol bat. Ez dela futbola bezala, pelota bezala. Eta horren, etxe aldetik aukera bat daukate beste kirol batea bultzatzen dutela zenea. Hori bat ikusten dut. Beste bat, gaurko gaztediaren ikusten dut nahiko komodoa, sufritzetik gutxi nahi do. Eta kirol hontan, hemen sufritu bat gara lau, hemen ez da beste. Agurtu jendea esku hori atxaka. Barai. Erlan Zaramburu. Benjaminen laukotea osatzeko. Serio Lemoni Gutila. Gari Ugarte. Eta gari berka txalo berezi bat, benkaron irazi hori daiziko lasterketa eta berituren bat. Mouen zina, hor dugu. Hirugarren, alemina, Gerai Lozada, alta Gerai. Hor dago, zerua segutia. Ezinezko sentimendua, musikaren itzalean, dantzalekua, musikaren doinua. Bellota! Ander Ormakoa! Azaleko liskarretan laguntazkoa. Hauek, Gipuzkoan. Langarika txirrindulari abizena eta txirrindulari peto-petoa. Irabakian itzezko aukera sorta. Hau ere. Taldeko neska bakarra. Eta Nagore, aberrizinetan norkartzen dio Nagoreri. Lehaztiko txirrindularia, Oierra Ikuru. Hain zuzen ere. Aner Arozena. Serio mutila da hau. Eta hauek
Aritxeko areteak. Aritxeko, hau zikaklosa egindako mutila eta Gipuzkoako txapeketan bigarren sailkatua. Amabigarren tokian sailkatuta. Horaldi hasiera. Ona mutil honentzat ere. Denboraldi hasiera egin du Xabierrek. Hiru latzaketa korritu dituzte. Eta bitan laugarren tokian sailkatu da. En el sprint entrando del pelotón con el 12º puesto de John y bueno, esperemos que... Azken Gerrata ditxaka taldea, Goierri Zerki, ikusten dezuten, grabados gan. Goierri Zerki, grabados gan. Eta Beni Leon Azken Gerra, lehen Zikoklos denboraldia, egindako mutila. Debutatuko du, Egon Zapere, lehen urteko juvenila. Eta pistan ari dan mutila. Igorta Perez ezik beste hirurak ja bigarren urteko dira. Gurekin bukatzen dute ja gure aroa hemen bukatzen dute hauek. Antonio kamara begiratu. Master 30-arrean, hirugarren tokian sailkatutako mutila, lasterketa batean. Internacional Master 30. Eta 19. tokian sailkatutako azken proban hemen da Jontena. Badaki honek kamerara begiratzen. Marko Andres Gaur honek guditu ditua bastarrak esaten didate. Veite que es el hombre que ha revolucionado la bicicleta de montaña en Urretxu, al que le voy a decir que se acerque aquí. Uruguay. Etorri herrira, kamerari begiratu. Hori da. Iñaki Salaberria. Lehen ikusi dugu argazkia, oraingoan kamerari begiratu. Orain azkeneko argazkiak aterako dituzte, nire aldetik esan barrekoak esan da, guztioi ematea hemen izateagatik, eta nire aldamenean dagoen norbait zerbait esaten da baldin badu.